no gainera bizitza gehien igo den, ordan ia 13-15% galdu dugu, portzentua galdu dugu, nominetan, eta berez gure zerbitzua beti prekarioa dago, orain dela ja urte askotatik. Sindikatuek salatu dutenez, enpresek langileen aldarrikapenak ez dituzte aintzat hartu. Hitzarmen duin bat aldarrikatzen dute, galdu duten erosahalmena berreskuratzea posible egingo duena besteak beste. Lan baldintzak Osakidetzako langileen baldintzekin parekatzea aldarrikatzen dute ere. Hurrengo egunetan mobilizazioak zehazteko bilerak burutuko dituzte. Patronalarekin bestetik azaroaren 23an elkartuko dira negoziazio mahaiaren bilera berri batean. Bien bitartean, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ambulantzietako langileek 3 greba egun burutuko dituzte azaroaren 20, 21 eta 22an. Greba mugagabea egiteko aukerari uko egin gabe. Gizarteko azken auziari dagokionez, Irun eta Hendaia arteko oinezkoen etorbidea zubia esiz josia egonda azken 2 urteetan Frantziako gobernuak hala erabakita. Pasaden igandean urriaren 29an ireki zuten zubia eta esiak kendu badituzte ere, Frantziako armadak eta polizia kontrolpean daukate zubia oraindik. Zubia irekia dago, jendea paseatzeko eta bizikleta ibiltzeko, eta hau da zubiaren erabilera, bai. Pentsatzen dut erabaki hori behin betiko izango dela. Politikara salto eginez, 10 urte bete ditu gure eskuk eta zehaztu du ildoa alduntzailearekin eta mobilizatzailearekin jarraituko duela. Kontseiluak deitutako azaroaren 4ko manifestazioarekin bat egin du, baita azaroaren 30ko greba feminista orokorrarekin ere bai. Euskal Herri bat izango bada, burujabetza handiagoarekin izango dela. Gure eskuren ustez abagadune politiko interesgarria bizi dugu subiranotasunaren auziari konponbideak bilatzeko. Gaia agenda politikoan dago, lurralde eremu desberdinetan eta duen garrantzia eman behar diogu. Espainiako gobernua osatzeko prozesuan presente dago gaia. Nafarroako foru hobekuntza berritzeko prozesuan ere. Eta baita Euskal elkargoaren etorkizuna definitzeko prozesuan ere. Gainera batean eta bestean entzuten ari gara lurraldetasunak garrantzia izango duela datozen hilabeteetan. Euskal Herria nazioa dela. Nazio gisa bere garapena izateko eskubidea duela. Beraz, gaia mahai gainean dagoen honetan eragiteko garaia egokia dela uste dugu. Poliziaren biktimen balorazio batzordeak beste 76 biktima aitortu dituela jakinarazi du Eusko Legebiltzarreko giza eskubide berdintasun eta justizia batzordean eginiko agerraldian. 2022-2023ko kurtsoko txostenean jaso dituzten datuen arabera, besteak beste torturak jasandako 59 laguni eman diete aitortza. Era berean batzordeak segurtasun indarrek eta eskuin muturreko taldeek hildako Josean Lasa, Josu Mujika eta beste 7 lagun aitortu ditu biktima gisa. Aurrera begira, berriz, baliabide gehiago eskatu dituzte, oraindik ere aztertzen ari diren kasuak ebazteko, eta biktimek eskaerak luzatzeko epe berri bat irekitzea galde egin dute, eta zenbait erakunderen jarrera txarretsi. Eskatzen diegu, bortizkeria horren biktima izan ginenongatik, egia, aitortza, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermeak.
oso importantea da ofizialtasuna, ematea aitortza hori ez, benetan zure anaia biktima bat izan zala, giza eskubideen urraketen biktima bat. Prozesu gogorra izan da, eta egia da urteetan irikita edo erdi itxita zauden zauriak berriro ere iriki direlako. Bai Eusko Jaurlaritzari eta bai Legebiltzarrari eskatu nahi diogula balorazio batzordean baliabide gehiago ezartzea, alde batetik baliabide ekonomikoak, giza baliabideak, horrek baimenduko duelako kasu asko argitaratzea eta batez ere prozesuak azkartzea. Burruka hori edo justiziaren alde, lan hori egitea baino, justizia askatzea, ez? Kasuak ireki eta argitu ahal izateko. Gabriel Aresti, euskal literaturaren erreferentziazko poeta eta euskara batuaren sustatzailea, frankismoaren biktima gisa aitortu du Espainiak. 1936ko gerran, estatu kolpean eta diktadura frankistaren garaian, errepresioa jasandako 18 laguni erreparazioa eta aitortza eman zizkien urriaren 30ean Espainiako gobernuak. Haien artean zen Gabriel Aresti idazle bilbotarra. Ekonomiara salto eginez, Eusko Jaurlaritzak, Foru Aldundiek eta Udalek 120ko diru laguntzak emango dituzte 2024an garraio publiko sistemen erabiltzaileei. EAJak eta PSek adostu dute akordioa. EAJak eta PSEek adostu dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako administrazioen esku dauden garraio publiko sistemen erabiltzaileei 120ko diru laguntza ematea. Inflazioari, defizitari eta zorrari aurre egiteko gogor jarriko da Europako batasuna. Estatu gehienek prezioen igoerak eragindako kalteak biguntzeko neurriak eta diru laguntzak onartu dituzte 2022tik ona. 2024 urterako garraio publikoaren bonifikazio neurriak horietako batzuk izango dira. Bada 2024an Eusko Jaurlaritzaren Foru Aldundien eta Udalen sistemek 120ko diru laguntza eman beharko diete erabiltzaileei, garraio titulu pertsonalizatuetan eta abonoetan ere. Alderdi biek adierazi dute Espainiako gobernuak 130ko diru laguntza luzatzen badu 2024an garraio publikoa 150 merkeagoa izango da Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban. Reas Nafarroa eta Geltokik beren urteurrenak ospatuko dituzte larunbat honetan Iruñean. Reasek 20 urte eta Geltokik 5 urte bete dituzte eta ekitaldi ugari antolatu dituzte azaroan ekonomia sozial eta solidarioa praktikatzen duten erakundeen kopurua handitzen jarraitzeko asmoz.
ekonomia solidarioa praktikatzen duten erakundeen kopurua handitzen jarraitzea eta ekonomia eraldatzailearen beste sare eta erakunde batzuekiko harremanak estutzea dugu helburu. Geltoki Nafarroako ekonomia solidarioaren erreferentzia proiektu bat da. Nekazaritzako ekologiarekin eta elikagaien subiranotasuna lotutako beste erakunde batzuekin lankidetzan martxan jarritakoa. Geltokirentzat erronka nagusia da proiektua ekonomia sozial eta solidarioaren erreferente eta erakusleio gisa finkatzea. Azkenengo berria mundura begirakoa izango dugu. Gazan genozidio bat saiesteko denbora agortzen ari dela dio Nazio Batuen erakundeak. Urriaren 7az geroztik Tel Avivek 9.061 pertsona hil ditu Gazan, horietatik 3.768 urtetik berakoak. Erasoek etenik ez dutela ikusita Nazio Batuen erakundeak ohartarazi zuen atzo, agortzear dela Gazan genozidio bat saiesteko denbora. Horren adierazle dira, aste honetan Jabaliako errefuxiatuen kanpalekuari egindako 3 eraso. Asteartean, asteazkenean eta gaur. Gazako Osasun Ministerioak adierazi duenez, 195 lagun hil zituzten kanpalekuko lehen 2 erasoaldietan eta oraingoz beste 30 dira atzo hildakoak. Gainera, erasoaldien eraginez 777 zauritu eta 120 desagertu daude. Ustez, suntsitutako eraikinen hondakinen azpian. وليس لأي شيء آخر وإذا ضربنا مثالا على حالة الزميل وائل Azken albiste honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak edo nolare badakizue. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Ondo izan eta gero arte.